Deustun gaur aurkeztu dugu orain preso kanpainak eta gure ekitaldi nagusiena izango da abenduaren 13an, arratsaldeko 7etan, Deustun egingo dugu mobilizazio bat eta gero Bilbokoa urtarrilaren 11an. Bueno, orain presoak da, preso eta islarien inguruan sortu den dinamika bat. Dinamika horren helburu nagusia, da, epe laburrean da, ahalik eta zabalen izatea aldarrikapen hori zabaltzea gizartera. Aldarrikapen nagusia, denok ezaguten dugun bezala, dispertsio urrunketa, urrunketarekin amaitzea. Halako bidai luzeekin amaitzeko, 1 kilometro ez egiteko, etxe ondoan egoteko eta haien familiak bizitza sasi normala egiteko. Gero zigorren batuketa, hau da, bi estatu batean edo bestean betetako zigorrak balio izatea beste estatuan, hau da, penak edo zigorrak ez luzatzeko. Gero beste alde batetik daukagu gradoren kontua, hau da, presoi eskubidea izatea graduz aldatzea eta nola ez lehengo graduarekin amaitzea eta lehengo graduarekin batera dagoen isolamendua. Eta, larriena nola ez gaur entzun dugun beste presoi baten heriotzarekin, preso gaixoen arazoarekin amaitzea, hau da, preso gaixo guztiak etxera ekartzea.